Abenduaren 3an nazioarteko euskararen eguna ospatzen denez, ikastolan ere ospatu egingo dugu. Eta horretarako hainbat ekintza prestatu ditugu. HH-erako, LH-erako, zein DBH-erako. HH-ko ikasleek argitxoren bizita jasoko dute eta argitxori opariak egingo dizkiote. Eta argitxok ere haiei zerbait ekarriko die. Eta gero, plastikak ordua aprobetxatuz, eskulanak egingo dituzte. LH-ko ikasleek lehenengo elkarrekintza bat egingo dute, eta gero jolasak ikasiko dituzte 6. mailakoen eskutik. 6. mailako ikasleak izango dira maisu arlo horretan. Eta kamisetak margostuko dituzte gero. Da DBH-koek itxiarren lapikoa, kajuta eta hainbat jolas egingo dituzte goizean zehar. Arratsaldean denon artean zumba egingo dugu eta gero bertso batzuk entzun eta Abusu ikastolako 3. txapel jautiketa lehiaketaren finalera joango gara denok. Bertan, aurtengo txapeldunan orden erabakiko dugu. Etor zaitezte, animatu!